asteburu arrunt bat. Lur eta amets. Gaur historiako saioa izan dugu. Hartan zehar bidaiatu nahi duzu, eh? Bidaia sineste zeina bihurtuko da. Desberdinetan. Martin, Bambin, erreta sorgin, tipulatagatz, Martin ipurdilat! Zer? Infernuko sorgin madarikatuak! Karloman emperadore handiaren meneko izanen dira. Ez da pentsatu ere! Itxi ditzagun ate guztiak eta defenda dezagun Iruña! Atzeman zazue gartzea traidore hori! Hau izango da gure ikastola berria. Hau? Horrela asko zobetan. Aventura ugari biziko dituzte. Latza izanen zuela honek akabantza. Otsailaren zazpitik aurrera zinema aretoetan.